Egunon, Alberto. Alberto Irastorza, baserritara eta lurgintza kooperatibako presidentea. Balendabiziko galdera, zer da zuretzako baserritara izan eta lehen sektorean lanean aritza? Egunon, niretzako konkretuki baserritara izatea, bizi guztien izan duen baserri jarraipena emateko, mantendu nahi, beti mantendu dan bezala, eta nire ogibidea aldi beren, aldan elikagaiik sanonak, txukun lanain, inguru giroa mantendu, baztarra garbi utzi, nire eguneroko hoxe da, eta nire helburue bizi guztien izan dan baserrieri zutik eustea eta aldan txukunen aukitzea. Aita ere baserritara zan, ez? Aita ere baserritara bizi izana, eta hoxe, nik bideoi aukeratu non momentutik, nire zeregine hoxe izan da. Lehen esnebei egin uzten, 2005 arte, inbertsioa hundik da, eta gero kaletik oso gertu garenez, oso zaie esnebeiekin da lan egiteko terreno aldapatxuk, hartoa ere itxeko eta toki gutxi, eta 2005 kendu ginen ustean, eta hauen Pirenaika. Ja, Pirinera arrazakin ja, 2005 2006-etik, Nafarro erosinean ikuiu bat, bere eskubide eta guzti, 54 buru erosin nioan, eta holaxe hasi nioan. Eta hortxe zailtasunek haragi ezin saldu, harakinekin ezinen, da salmenta zuzen egiten hasi nioan 2009. Bai. Eta hortxe, atrankase barrankase esaten bezala, ezinen, salmenta zuzenak eztik, hasiera baten tiratzen zen bezala, orain jota zaila. Ez bai dau kontzientzik hemen. Egun behar degen beti bezeron genien, pelmada, eman, hau askotan oso gauza astune eta aspergarrie. Orduan oso zaila. Ez daulako kontzientzik, eta gero aukera darelako supermerkatutan nola aukera guzti daren, kanpoko hemengo gehiengo batek eztik begiratu egiten, berdintzaiek, prezioi begiratu eta kitxo. Eta hemen txen, nire azkeneko urte, gaber hemen jubilatzen gehan, da hoxe. Ezkarrik asko, erantzunagatik.